Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 14 asteartea bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Koldo Amatria izango dugu hemen platoan, Orreaga Fundaziotik datorrena. Elkarte memorialistek larun bat honetarako urtarrilaren 18rako hain zuzen ere manifestazioa antolatu dute erorien monumentua eraisteko eskatzeko, eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Elurre Iriarte izango dugu, Hilbeltza elkartetik datorrena. Hilbeltza astearen 11. edizioa ospatuko da urtarrilaren 20-tik 26-ra, eta honen inguruan hitz egitera dator Elurre. Baina, elkarrizketekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukia ikustera. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1979ko urtarrilaren 14ean, Lemoizko zentralaren kontrako kontzentrazioaren aurka oldartu zen Guardia Zibila Mungian. Urtebete zen David Álvarez Peña etako kidea zentralaren aurkako ekintza batean Guardia Zibilak tirokatuta hil zenetik. Komite antinuklearrek deituta gobernadore zibilak debekatu arren, 100 lagunek lortu zuten poliziaren kontrolak ekidinez herrira iritsi eta protesta egitea. Egun berean, baina 1988ko urtarrilaren 14ean, Espainiako poliziak Oreretako gaztetxea Bortitz desalojatu zuen. Garabi batek aurretik zaharren egoitza izandako eraikina eraisteari ekin zion. Gazteen eta poliziaren arteko istiluak herri osora zabaldu ziren, eta gazteek udaletxea asaltoz hartu eta gazte bulegoari eta kontsumitzaileari informazioa emateko udal bulegoari su eman zioten. Hurrengo egunetan, udalaren eta gazteen arteko tentsioak gora egingo zuen. Lehenak salaketa jarri baitzituen eta bigarrenak kultura etxea okupatu. Urte batzuk geroago, 2011ko urtarrilaren 14ean, Tunisian Ben Ali presidenteak herrialdetik ihes egin zuen. Udaberri arabiarra gisa ezagun egingo zen herrialde ugaritako matxinadei indarra emanez. Hilabete lehenago, hasitako herritarren protestak areagotzen hasi ziren, ustelkeriaren, langabeziaren, pobreziaren eta demokrazia faltaren aurka. Dena hasi zen Mohamed Bouazizi izeneko sale saltzaileak poliziak bere salgaiak konfiskatu ostean, bere buruari su eman eta hil egin zenean. Eta bukatzeko 2012ko urtarrilaren 14ean, Ertzaintzak Ekaitz Samaniego atxilotu zuen Gasteizen. Segiko kide izatea egotzita, 8 urteko espetxe zigorra ezarri zion Espainiako Auzitegi Nazionalak. Epaia ezagutzean ezkutatzea erabaki zuen gazteak, eta bere aldeko manifestazioaren bukaerako ekitaldian jendaurrean agertu zen, El Corte Ingles salguneko balkoi batean kateatuta. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean ikuskizuna egongo da Zaldiko Maldikon. Garazi San Martinek jaiaren ergina eta iruzurgiaren showa eramango du Zaldiko Maldikora. Arratsaldeko 7 hasiko da emanaldia.
Ostiralean Burlatako BGBD elkartasun jaialdia egingo da Burlatako gaztetxean. Udalak alternatibarik gabe gaztetxea desalojatu nahi zuela salatu zuten irailean eta 2 eguneko elkartasun jaialdia antolatu dute orain Burlatako gaztetxean. Urtarrilaren 17an eta 18an gaztetxearen beharra aldarrikatzeko kontzertuak egingo dituzte. Sarrerak bihartik aurrera Salgai, Orreaga, Amadeus eta Ezpala tabernetan. Larunbatean, alde batetik, Goazen 11. urteurren kontzertua egongo da ikusgai Baluarten. Euskal Telebistako Goazen telesail arrakastatxua Baluarten bueltan izango da 11. urteurrenaren kontzertu emanaldiarekin. Aldaketak izan dira basakabin, beraz ez galdu. Arratsaldeko 4:40 eta 6:30 izango dira. Sarrerak Salgai. Beste alde batetik, Kutxartean izeneko antzerkia egongo da Atarrabiako kulturetxean. Mundua abenturak bizitzeko kutxa handi bat da. Kutxartean antzezlanaren 2 protagonistak kutxa batzuetan bizi badira ere, ametsesko lekuetara bidaiatzea imaginatzen dute. Gainera, Errobiren 50. urteurrenaren kontzertua egongo da Gaiarre antzokian. Anje Dualde eta Michel Dukau buru dituen Lapurdiko errobi talde mitikoak 50 urte bete ditu oholtza gainean eta horixe bera ospatzeko biran izango dira Gaiarre antzokiko oholtzan. Larunbatean baita ere artea humorizko antzezlana ikusteko aukera egongo da Zizur Nagusiko kulturetxean. Sergiok estilo moderneko margolan bat erosi du dirutza handiaren truke. Markosek haren lagunak kuadroa gorrototu eta ez du sinisten Sergiori ura egiazki gustatzen zaionik. 3. adiskide bat, Ibon, bitartekaritza lana egiten saiatuko da Markosen eta Sergioren artean. Artea antzezlana taularatuko dute Ramon Agirre, Joseba Apaolaza eta Asier Ormazak Zizur Nagusiko kulturetxean arratsaldeko 8:00, 6 euroren truke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen argazki nagusian, suhiltzaileak kaltetutako etxebizitza bateko sua itzaltzen saiatzen ari dira. Titularrean, Noainen gas leherketa baten ondorioz zainketa intentsiboetako unitatean ospitaleratutako 2 pertsona daude. 2 ordu lehenago hustu zituzten etxebizitzak, galdara batean izandako gorabehera baten ondorioz. Beste 7 zauritu daude eta 250 bizilagunek ezin izan zuten etxera itzuli. Beheko titularrean, lehen kontsultarako itxaron zerrendak 61.000-tik gora jarraitzen du eta kirurgikakoak sabaia ukitzen du. Osasun departamentua pozik dago abenduan espezialistarekin izandako lehen hitzorduan izandako gorakada arinagatik. Azpimarratu du hartutako neurriek funtzionatzen dutela eta eraginkorrak direla. Eragiketa baterako atzerapena 84 egunera igoko da. Hori koloreko berrian, Julen Arellanoren hitzetan, umetan inork ez dizu ohartarazten futbolean produktu bat zarela. Eskuineko berrietan, alde batetik, alokairuari abantaila fiskalak ematen dizkion proiektu bat iragarri du Sánchezek. Beste alde batetik, Aitor Otazu hilda, Iruñeko Saboi tabernaren jabea. Diario de Navarraren argazki nagusian, Noaingo Zabalegi kontzejuaren kaleko etxebizitza eta ibilgailu txikituak arratsaldeko 6etan izandako deflagrazioaren ondorioz. Titularrean, 9 zauritu eta 250 etxetik atera dituzte Noainen, gas leherketa baten ondorioz. Deflagrazioa Zabalegiko kontzejuaren kalean izan zen, non ihes bat antzeman baitzen. Zaurituen artean, 2 larri daude zainketa intentsiboetako unitatean, 22 urteko gazte bat eta 13 urteko neska bat. Beheko berrietan, alde batetik Ayusoren mutil lagunari buruzko filtrazioan sartu du Gorenak Moncloa. Beste alde batetik, gripearen gorakadak osasun zentroak tenkatu ditu Nafarroan. Jarraian, 61.126 nafar daude lehen kontsultarako zain. Gararen titular nagusian, Lakuako aholkulari berriak onartu du ezin dela damurik eskatu.
Ines Soria epaileak elkarrizketa batean baieztatu duenez, fiskaltzak ez die helegiterik jarri presoen azken gradu mailei, eta horiek lortzeko damua eskatzea ez litzatekeela legezkoa onartu du. Argazki nagusian, ganberan egindako agerraldian Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko ordezkariek hizkuntza eskakizuna ez jartzeko eskatu zioten Lakuako gobernuari. Titularrean sinadurak biltzea diru sarrera duinak lortzeko. Erdiko berrietan, goikoan, EH Bilduk gizon baino emakume gehiago proposatu ditu mahai politiko berrirako. Behekoan, aetzeko alkate abertzalearen hitzetan, auzolanak garaipena ekarriko digu. Goiko berrian, Aitzpea Leizaola antropologoaren ustetan, tradizioak zerbaitek definitzen baditu egokitzeko duten gaitasuna da. Eskuineko berrietan, alde batetik, Gazan su-etena gauzatzeko negoziazioak ugaritu dira. Bestetik, Realak garaipenarekin estreinatu du urtea, Villarrealaren aurka. Berriaren titular nagusian, Arburtok aitortu du Bilbon etxe turistikoak mugatzeko beharra dagoela. Alkatea prest dago eskaera berrien baldintzak zorrozteko, baina ez du erraz ikusten baimendutakoak merkatutik ateratzea. Mugak ezartzearen aurkako jarrerak sumatzen ari da, eta onartu du presio horiek eragina izan dutela. Argazki nagusian, Ane Santesteban laboral kutxako txirrindularia dugu. Honen hitzetan, taldean ziur daude nire maila berreskuratuko dudala. Beste argazkian, Xavier Antich dugu, Kataluniako Omnium Kulturaleko presidentea dena. Honen ustetan, bizi baldintzak hobetzearekin lotu behar da estatu propioko proiektu independentista. Erdiko berrietan, alde batetik 17 lan lehiatuko dira ikuspuntu jaialdiaren sail ofizialean. Beste alde batetik, pai eztabaian. Espainiako Auzitegi Gorenak tramiterako onartu du Steilasek 2022ko pai legeari jarri zion kasazio helegitea. Jarraian, pentsioak osatzeko sistemaren alde sinatzeko eskatu dute. Bukatzeko, beheko berrian, Mario López epaitzen hasiko dira gaur, adingabe bati sexu abusuak egitea egotzita. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, sutea piztu da Iruñeko planetarioan. Udaltzaingoak Antxo Ramirez kalea eta Yamaguchi parkea moztu ditu eta suhiltzaileak eraikinera sartu dira. Oraindik ez dakite zerk eraginduen sutea. Eskuineko berrietan, goikoan, gas ihes batek eztanda handia eta 9 zauritu eragin ditu Noainen. 7 zauritu auzokideak dira eta beste 2 langileak. 2 zainketa intentsiboetako unitatean daude larri eta beste 2 dagoeneko alta eman diete. Behekoan, Koldo Amatriaren hitzetan, eraistea da erorien monumentuaren esanahia aldatzeko modu bakarra. Eraispenaren aldeko elkarteek manifestazioa antolatu dute larunbatean Iruñean. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Koldo Amatriarekin gaude, Orreaga Fundaziotik datorrena. Kaixo, zer moduz? Ongi, eta zuek? Oso ongi. Posten ez. Baita nik ere. Bueno, duela gutxi egon ginen hemen hizketan, baina orain larun batean, 18an manifestazio bat deitu duzu, ezta? Bai, horrengo larun baterako, arratsaldeko 6etan monumentotik, Los Kaidosetik, abiatuko da Gaztelu plazara. Eta horrekin sartu baino lehen, guazen gogoratzera gaia, zer da erorien monumentua? Erorien monumentua da irain bat, irain luze bat, frankismoaren errepresioatuen zat, eta hori alde batetik, eta bestetik izan da frankismoaren ogoren monumentu haundiena. Estatuarena da bigarren haundiena, baina hirin bertan zegoen monumentua haundiena da. Eta horretarako sortu zen frankismoaren horerako? Bueno, egin zuten, mantentzeko beti memorian zer zen frankismoa eta orotzeko hori frankismoari eta bere jendeari. Hor egon ziren lurperatutak
bi generalak, Mola eta Sanjurjo, hori ziren antolatu zutenetik, generalak eta orduan, ja orain dela urte batzuk, atera zituzten gorputzak, bere gorputzak eta dena den mantentzen da monumentua hor. Eta Horreaga Fundaziotik noiz hasi zineten mugimenduarekin, eraisketaren mugimenduarekin? Eraisketaren konkretuki, ja daramagu urte bat, elkartu ginen memorialisten talde gehienak, eskatzeko betirako eraistea monumentu hori eta horretaz gabiltza. Eta horren aurretik zerbait egin duzue? Horren aurretik? Bai. Gure labor lan memorialista izan da beti gure historia berreskuratzea. Guretzat ez da bukatzen memoria 1926ko, 1926 urtean baizik eta nahi dugu gure historia, betikoa historia errekuperatzea. Oso ez ezaguna da eta galdu dugu gure memoria. Eta honetan aurrera pausoak egin dituzue, edo nabari izan duzue erantzuna hobeagoa? Urte hauetan egin ditugu gauza pilo bat, batez ere Horreagako batailaren ondoan, eta orain dela urte eta erdi lortu genuen inauguratzea Luzairen monumentu bat gogoratzeko eta gogoratzeko Horreagako bataila. Aurten, gaia horrekin segitzen, ziurazki egingo dugu Ibainetan bertan leku bat batailaren memoriarako. Onartuta dago eta orain finantziaketa behar dugu hori aurrera eramateko. Ze fundazio bat izan da, nola lan egiten duzuen, nola antolatzen zarete? Fundazioan, gu gara Nafarroako gutxi gora bera 40 talde, elkarteak, elkarte kulturalak, eta Horreaga da koordinadora bat bezalakoa. Hemen Iruñan bertan kokatuta eta hori gure elkarteak herri guztietan, herri gehienetan daude kokatuak. Eta diru laguntzarekin jasotzen dituzue? Diru laguntza azken urteetan beste udalak ezabatu genuen, ezabatu zuen hori subentzioak. Eta orduan gure kabuz ateratzen dugu dirua egiteko gure gauzak. Eta Erorien monumentura bueltatuta, nola dago orain kontua? Ze duela gutxi erabaki bat hartu zen, ezta? Guk, dakizunez, guk aurkeztu genuen eskaera. Orain dela, guk eskatu genuen Erorien eraistea. Eta eskaerarekin batera aurkeztu genuen txosten bat, eta txosten horretan jartzen zuen zergatik guk eskatzen genuen erorketa. Legeak eta fundamentoak eta bar. Udalaren erantzuna izan zen ezezkoa, eta alde batetik eta bestetik haiek zuten beste txosten bat, bere talde juridikoa eginak, eta guk ikusi genuen txosten horretan kontraesana batzuk, hori alde batetik. Eta gero, baita ere artxiboak eta legeak bilatzen, gure talde juridikoak aurkitu genuen gauza bat guretzat eta udalarentzat berria zen eta inork ezekien hori. 2002 urtean, uste dut izan zela, Iruñeko hirigintza plan bat onartu zen. Eta plan hortan
agertzen ziren, zeinek ziren eraikinak babestuak. Eta haien artean agertzen zen erorien monumentoa. Baina ez zen argitu, ez zen argitaratu zerrenda hori. Orduan, momentu hortan, babesirik gabe daude Iruñeko etxe guztiak. Da gauza kuriosoa, baina uste dugu horrela dela eta horrezagatik, bai memoriaren legean babesarekin eta bai datu horrekin gainean eskatu dugu berriro erorien monumentua eraistea. Eta momentu hortan gaude erantzunen zain. Osea, prestatu zen, Iruñeko etxe batzuen edo eraikin batzuen babesarako hirigintza plan bat, baina ez zen aurkeztu, ez? Ez zen aurkeztu. Ez zen onartu. Onartu zen, baina ez dute argitaratu Nafarroako boletina. Osea, ez dago ofiziala. Ez dago ofiziala. Orduan, hor dago koska orain momentu hortan, eta horrezegatik guk alde batetik eskatu genuen, erantzunen zain gaude, eta presio bat egiteko, aspalditik pensatu genuen egiteko manifestazio bat, berriro gure zein da gure nahia, orduan, eta jendearekin batera pixka bat presioa egiteko. Eta udalaren erantzun txosten horren edukia zein izan zen, zein izan ziren haien arrazoiak? Momentu honetan gogoratzen, guk esaten genuen alde batetik legeak esaten zuen beharrezkoa dela eraikin guztiak, simbolo guztiak, txafla guztiak, inskripzion guztiak desagertzea. Eta haien artean, hori eraikinak. Eta, orduan, berak esaten du, udalak esaten du, jakentzen badituzte simbologia frankista, nahikoa dela. Guk esaten dugu, hori ez dela nahikoa, zen eta monumentua da osoa. Eraikuntza osoa hori da monumentua. Simboloekin edo simbolorik gabe. Haiek nahi dute horrela paino bat egin, ez? Eta simbologia bakarrik kendu. Bai. Eta zuentzako zergatik ez da nahikoa. Hori, simbologia bat kendu. Gauza kuriosoa gertatzen ari da orain, eta nik ez dakit, jendea konturatu dela ala ez. Orain dela, ez dakit, 20 urtez, edo gutxi gora bera, kendu zituzten, kendu ez, estali zituzten kanpoko simbologia. Monumentuaren simbologia denak estaliak daude. Bai, hori, txafla hundiak, eta beste simbologia frankista, kanpokoa. Eta estali zuten fatxadarena. Hori, Navarra, sus muertos en la cruzada, hori estalita dago aspalditik. Jartzen du sala de exposiciones. Pasatu dira 20 piko urte, eta nik ez dut ezagutzen inork, deitzen direla monumentua ez, sala de exposiciones. Beti izan da, guretzat edo denontzat monumentua a los caídos. Naiz eta kanpoko simbologia kenduta eta ez da ikusten. Baina hor dago monumentua. Jartzen baduzu, ez da gauza bera, adibidez, eraikin batean, eliza edo jauregi batean jartzen baduzu txafla bat edo zein gauzarako, eta gero beste batek esaten du kentzeko, eta ez da kentzen
eraikina osoa baizik eta kentzen da txafla. Baina zergatik hori monumentua ez da osoa baizik eta txafla hori. Baina kasu honetan monumentua da monumentua. Bai simbologiarekin, bai simbologiari gabe. Ez dakit hori ongi azaldu duenez, baina hori. Gainera hemen Iruñan ohiturazko jendea garela. Bai. Izen aldaketa hori kostatzen da, ez? Bai, izenarena da, ni jartzen dut eredu bat, orain dela 100 urte gutxi gora bera, bazegoen, eta badago Iruñan pasaleku bat, orain du izena Paseo Sarasate, eta naiz eta orain dela 100 urte, orain diko ezagutzen dugu Paseo Valencia. Bai, Ramonak esaten du, Paseo Valencia. Paseo Valencia, eta orain dela ja 100 urte kendu zutela izena. Horrezegatik oso zaila da, mantentzea, naiz eta arkupeak botatzea eta mantendu hori bloke, zentraleko blokea, bere kupula estarita, ez dakiz txapela gorri batekin edo izango da hori monumentu a los caídos. Eta, esan dugun bezala, arun batean 18an egingo duzue manifestazioa, ezta? Bai. Eta, zeintzuk, komentatu dugu ja, baina zeintzuk izango dira horrela labur-labur aldarrikapenak. Aldarrikapena da bat eta besterik ez, gure ospetsu monumentua botatzea. Uste dugula arrazoi dugula eta aurrera jarraitu behar dugu gure eskarekin. Eta horregatik egingo dugu manifest, pero dugu masiboa izatea eta hemendik animatzen du jendeari ara joateko. Naiz eta espero dugu hotza egitea, jarritzen badu horrela eguraldia, saiatuko gara egiteko azkarra eta motza eta polita, ez hartu hotza. Estela kapa askorekin, termika... Hori jarri eta bufandak eta guzti eta aguantatu hori. Paseo izango da motza, monumentutik Gazteru plazara, eta hor ekitaldi zume bat egingo dugu, betiko manifestuarekin, eta gero parte hartuko dute Drogaz, Ilargigorri, el Gran Richardson eta la Potra. Eta orduan egingo zuen pixkat festa giroan? Bai, hori izatuko gara egiteko pixka bat, eta izango dira bi ekitaldi sorpresa. Momentu hortan ez dugu nahi esatea zer den, hori mantentzeko pixka bat zer gertatuko den hor. Izango da pixka bat bisuala, eta hori emateko beste giroa manifestapenera. Ez izateko bakarrik hori desfile bat, lau oiu, eta desfilean izango da musikarekin, desfile edo martxa edo, izango da musikarekin, eta gero bukatzeko baita ere. Musika eta ekitaldi sumeak baina politak izango dira. Osea, aldarrikapenak bai, baina ere festa giroa, ez? Ezke hori, zerbait desberdina eta jendea gogorazteko gero zer izan da eta zer behar dugun eta hori. Eta uste duzue aldarrikapena beteko dela? Hori da gure itxaropena, bestela gehituko ginateke etxean. Badakigu zaila dela, eta pixka bat nahaztuta dago asuntua udalan eta parlamentuan eta baina guk pentsatzen dugu posiblea dela aurrera eramatea asuntoa. Zergatik, guk pentsatzen dugu hori nola esaten da eraldaketa edo jakintxoen dela.
erdera esaten da, los rectificares de sabios, no? Eta pentsatzen dugu, hori partiduen artean baita ere jakintxoak direla, eta jakingo dute nola aldatzea asunta. Ikusten dugu hori, aurkeztu duten plana makillaje bat dela, besterik ez. Hori penagarria da, baina hori, eta gainean dauka baita ere arrisku handi bat plana hori. Hori bai kentzea txaflak eta ez dakite hori simbologia frankistarena kentzea posible da. Baina nahi dute barrukoa hori kupularena mantentzen, nahiz eta estalia mantentzen eta momentu batzuetan kendu estalia eta ikusteko hori margoak eta saltzeko zer diren eta bar. Bueno, oso ideia izan daiteke polita, baina baita ere posible da buelta ematea asuntoari uste dute. Eta orain dela gutxi ikusi dugu zer gertatu den el Valle de los Caídos zen. Izan zen, nahiz eta gauza hori egin nahi dute, berreskuratu monumentua, baina egiteko lugar de memoria eta hori. Eta, joan zen bizita bat, eta zer izan zen bizita. Eta gainean oso ikustekoa edo entzutekoa da instituto baten bizita. Ez dakit nungoa zen, baina eta bizita hortan abestu zen Cara al Sol eta zakize eta bar. Hori posible izango da baita ere hemen zen, eta nork esango dio nori ara joatea eta ez egin bere omenaldia frankismoari, inork ezin du, eta hori izango da beti bai espiritua, bai monumento, nahiz eta zati bat izatea, hori da zentrala, hori da importanteena, kentzen badizkiete arkupeak, hori da, esango nuke, apain bat bestela, nukleo da hori kupulapean dagoen osoa, bai kripta, bai hori. Bai, ideia igual hasieran ona dela, baina gero eman alzaiola buelta, ez? Nik uste dut ideia, kasualitatez nik orain dela ez dakit urterdi bat edo egin idazkera bat eta jartzen nuen katxondeo pizka batekin hori. Daude hiru aukera, batzuek nahi dute mantentzea dagoen bezala. Beste batzuek nahi dute botatzea eta beste batzuek nahi dute erresinifikazioa. Eta orduan nik esaten nuen, egin daiteke gauza bat, nola monumentua dauka hiru zati, alde batetik arkupeak, bestetik arkupeak eta erdian kupula eta eraikinean, nik esaten nuen, boskentzen dugu zati bat eta gelditzen dira konten nahi dutena botatzea. Beste bat mantentzen dugu dagoen bezala eta bestea egiten dugu erresinifikazioa. Eta bai, agertzen dira hiru partiduek egiten hori, eta botatzen dituzte nahi dute hori arkupeak eta mantendu erdikoa. Hori anekdota, baina pensatzen agian nik eman nien ideia, Eta, Beste gauza bat idatzi beharko zenuke orain. Bai, eta orduan, hori, azken finean, hori, mantentzea modu batetik edo bestetik da makillajea. Eta makillaje zer gertatzen da, pasatzen denean
gaua eta azten da desagertzen, eta beti etortzen da beste bat eta kentzen, eta aldatzen du, eta hori... Bai, gaua pasata, gero beste egunean ez da inpolita. Hori. Nahi nuen hori izatea, zuk esan duzu oso ongi. Bai, egia da eta horrela nik pensatzen dut giltuko dela. Makillaje bat eta gainean hori da beste irain bat, horrela uste dugu talde memorialistek uste dugula irain bat hori jartzea izena Maravillas Lamberto monumentuari. Hori ez zaigu sartzen buruan, nola hor egon diren lurperatuak Mola eta Sanjurjo eta kontraesana erabaki. Ideia agian egin zuten hori jendeari ganatzeko edo bere aldera eramateko, baina nik uste dute horrekin kontrakoa lortuko dutela. Guk uste dugu eta talde memorialistek oso esango nuke haserre gaude horrekin. Ikusten dugu hori, dena partiduen postura bezala izan da beti la bancada, eta hori da ja el zumo de la bancada, horrela. Bueno, larunbateko manifestazioarekin ideia aldatzen duten, ikusiko dugu, eta zuri eskerrak eman berriro hemen egoteagatik eta berriro gaia hain ondo azaltzeagatik. Eskerrik asko zuei eta hemendik animatzeko jendeari ara joateko. Esan dudan moduan ez da izango luzea, polita izango da, eta gaina nik uste du gustoko joango garela eta gustora gehituko garen. Hemendik gonbidapena luzatzen dugu, gainera festa giroa egongo denez, horrela beroa hartzeko izango da, eta hori, bi ekitaldi hori eskutuak daudenak, ikusiko dute, nola berotuko da giroa. Sorpresa dena, sorpresa izango da, eta nahi duenak jakin, joatea gerturatzea Gaztelu plazara. Eta hori, aukera entzuteko eta ikusteko talde horiek, abeslariak, Drogas, Gran Richardson, Ilarrigorri eta La Potra. Mila esker, Koldo. Zuei eta nahi duzuen arte berriro. Hori da, ondo segi. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea, antzera jarraituko dugu. Goizean goiz behe hodei batzuk izango ditugu, baina desegiten joango dira eta eguerdi ingururako leku gehienetan zerua garbi egongo da. Giroa oso hotza izango da egunaren hasieran eta amaieran, eta barnealdean izotza egingo du. Haizeak ia ez du indarrik izango goizean eta arratsaldean iparraldekoa oso suabe ibiliko da. Temperatura maksimoak atzokoak baino pare bat gradu altuagoak izango dira. Asteazkenean giro egonkor eta hotzak jarraipena izango du. Zerua hodei gutxirekin agertuko da, behe hodei batzuekin. Azken orduetan hodeiak ugariagoak izango dira. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da, arratsaldean iparraldekoa nagusituz. Temperatura maksimoak antzekoak edo pitxin bat altuagoak izango dira, eta minimoei dagokienez, hotzetik jarraituko dugu. Barnealdekoa leku askotan izotza egingo du berriero. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Elurre Iriarterekin gaude. Kaixo, zer moduz? Ongi, eta zu. Osa, ongi baita ere.
Bueno, Hilbeltzaren aurtengo edizioa orkestera zatoz, ezta? Bai, hoxe. Eta, kontatu iguzu pixkat zer den Hilbeltza. Bai, Hilbeltza da baztanen egiten dugun Euskal Nobela Beltzaren astea, eta horre aprobetxatzen dugun Nobela Beltzaren aitzakia aste osoan ekitaldi desberdinak egiteko. Eta noiztik egiten da, eta zer da Nobela Beltza? Bai, hau 11. edizioa dugu. Eta Nobela Beltza zer den, guk ez dugu erabate definitua, badakigu zer ez den Nobela Beltza, baina zer den egira nahiko esparrua handian edo modu zabalean hartzen dugu. Baina, Nobela Beltza guretako behar du izan novela bat non misterioarekin batean bada zerbait argitzeko, baina gehiago interesatzen zaigu zergatik gertatu den edo hilketa, edo ez den hilketa, edo misterio edo ikerketa hori ez. Eta orden, guretako gizartearen azpiko mundu guzi hori eta zikinkeri guzi hori agerian uztea da interesatzen zaiguna. Ustelkeria eta, zer nahi. Hortik tiratzen dugu, naiz eta egiran ez gara Nobela Beltzetan adituak, arituak behar bada, eta modu nahiko zabalean hartzen ditugu. Eta zergatik hasi zen hau egiten, eta zergatik abia puntua edo erdigunea da Nobela Beltza eta ez beste novela mota batzuk. Bai, honekin hasi ginen, badugu hor irakurle talde bat, eta irakurle talde hortan idazleak konbidatzez apart, eta literaturari buruz aritzeaz aparte, bertze gai batzuk ere ateratzen direz, mai gainera, eta alako batean hartu ginen, sentitu genuen olako beharra aldarrikatzeko erakusteko baztan eta Nobela Beltzak aspalditik bazutela lotura, eta egirran hoxe, gasuntan Nobela Beltza da, izaten altzen bertze zer nahi, baina behar horren abia puntotik edo sortu zen aste hau. Ohartu ginen bazirela idazle haunitz baztan kokatzen zutena, bere nobelak baztanen kokatzen zutenak, eta bazela ere bai, baztanen idatzitako Nobela Beltzak. Mariano Izetak adibidez bere lehendabiziko Nobela Beltza idatzi zuen, eta iduritu zitzaigun orduan lotura handia zegoela Euskal Herria eta Nobela Beltzak eta baztanek ere bazuela. Eta hortik abiatu zen, egira nola, batzutan karambola batzuk izaten dira. Oso famatuak direnak badaude ere, Dolores Redondorena eta hor baztanen ere. Bai, baina Dolores Redondo bertze kontua da, asteko erderaz idatzia dago, eta preziski hortik hor, alako batean Dolores Redondoren boom horrekin ematen zuen baztan deskubritzen aizela literatura edo literatura baztan, eta preziski hori da, erakutsi nahi genuen aspalditik bazegoela baztan eta literatura eta Nobela Beltza. Bai, bertze kontu bada Dolores Redondorena. Bai, gainera ez da pixkat guk maite ditugu Nobela Beltzoiek edo, ez dire literatura klase hortakoak edo. Eta zein izan da Hilbeltzaren bilakaera ezberdinetan zehar? Hasieran hasi ginelaik asmentan mai inguru bat pentsatu genuen antolatzea, baina mai bueltan hasi ginelaik pentsatzen zer eginta zerrez, idei pila bat atrazinen eta orduan aste osoko programazioa antolatu genuen, eta egirran urtetik urtera eskema hori erabili dugu, astelen, asteazken, hortzirala eta asteburuan gauzak egitea, eta errepikatu ditugu zenbait ekitaldi mota, eta bilakaera izan da pixkat hori errepikatuz garatu dela. Bai, literaturari buruz eta Nobela Beltzari buruz ikasi duguna, horre tartean mai inguruekin eta aurkezpenekin eta gainera pixkanaka osatzen, genuen ideia txiki hori edo gutxi hori osatzea. Eta bilakaera, asmentatik egieran jendeak ongi erantzun du, baina egia da azkeneko urte hauetan finkatu dela eta komunikatiboki ere bai badu presentzia handiagokoa. Baina uste dugu badela orai Hilbeltza urtarrilean egiten den, Hilbeltzean egiten den Hilbeltza hau unek baduela Euskal Herriko literaturaren arloan edo puntu importante bat edo leku importante bat. Eta urtetik urtera gauzak aldatzen dituzue? Bai, zerbait bai, gauzak errepikatzen ditugu, baina gauza batzuk aldatu ere bai. Astelenean beti idazle bat ekartzen dugu eta bere nobelari buruz aritzen gara, irakurle talde bezala eta liburua irakurrita gero, eta gero asteazkenean klasikoak jorratu ditugu orai arte, baina orai hasi gara, klasikoak ez diren bertze nobela batzuk, behar bada nobela klasikoak dire, baina idazlea ez, baina beti inguru hortan.
Hortziraletan zinema izaten dugu eta hor batzutan filma bat ematen dugu, batzutan zinemari buruzko hitzaldi bat, baina bai, aldatzen da. Iaz, adibidez, 10. urtea zen eta orden 10 ekitaldi egin genituen eta orden hortzegunean sartu genuen ere bai bertze hitzaldi bat. Eta gero bertzea, hoxe, bai, ingurua urtero egiten dugu, baina aldatzen dire gaiak, eta bai, olatxu. Ekitaldi bako txarrepikatzen da, baina gauzak aldatuz. Osea, egitura berdina da, baina gai aldatzen da, ez? Bai. Ez ala nahi dugulagoz, errexago egiten zaigu ere bai, eta hola antolatzea, beti, eta gero, egitura horren barneko gai horiek edo egun horiek errepikatzean oiniken ere badelakoz mamia hola funtzionatzeko eta guretako errexago delakoz. Eta gero hau beka bat da, ez da? Azaldu ezakizu? Aparte beka bat, bai, gauza da aste hori, antolatzen dugun astea, eta hortaz aparte beka bat abiatu genuen, aurtengo deialdia orai berrik egin dugun aste honetan atzo egin genuen deialdia 9. da. Eta orden baditugu ja 7 liburu argitaratuak, 9. bidean, 8. bidean da, eta orai 9. Lio bat zenbakekin eta urteekin, baina 9. deialdia egin dugu orai. Eta bekarekin, horregon ginen eztabaidatzen zer egin itzulpenak bekatu edo sormenak, eta azkenean egin duguna tartekatu urte batez itzulpena saritzen dugu edo laguntzen dugu, eta ondokoan sormena. Eta hor izan ditugu sormen lan eder batzuk eta itzulpen lan eder batzuk ere bai. Eta oraintxe berean, aurten hilbeltza horrekin hasiko da, bekaren liburuaren aurkezpenekin, Josia Noizekin, 10 liburuarekin. Eta nola abiatu zen honen ideia? Egeran ez dakit. Iduritu zitzaigun importantea publikatzen da, badira euskal idazleak novela beltzak idazten dituztenak, itzulpenak ere badire, baina iduritu zitzaigun hilbeltza aste hortaz aparte, behar bada hortan ere laguntzen algenuela, eta udalarekin solastu ginen, gitara zera txalapartarekin solastu ginen, eta hola abiatu zen. Asmentan egiran jakin gabe noraino aliatuko zen, zerbait atrakote zen, edo ez, baina egiran funtzionatzen du eta izatea ja 7 liburu bekarekin atraiak guretako importantea da. Badire gure apalategi beltzetan 7 liburu gehiago eta... Elkarlanean sortu zerbait. Bai, gehien bat, bakotxak bere funtzioa du, baina batetik dirua. Ez da diru handia, egirran sormen lan bat egiteko ez da aski eta itzulpen bat egiteko duda ditut ere bai, baina horregatik deitzen dugu, saritu baino erraten dugu lagundu egiten dugula bai idazten eta bai itzultzen. Eta bai, elkarlanean beti errexagoz, erran dudan bezala gu ez gara adituak eta horren dakien horbaitekin argitaletxe batekin errexago egiten dugu eta gero udaletxeak ere beti ere babesa handia ematen du. Eta azaldu ezakezu pixkat bekaren zitasunak, zenbatekoa, epeak... Oraintxe egin dugu deialdia, 13an atzo egin genuen, eta orain martxoaren 14 artio dute sormen lan baten laginak edo aurkezteko epea sortzaileek nahi duen guziak. Ez du idazle ezaguna izan beharrik eta ez da izan daiteke hasi berri bat eta edo zein. Eta orden, 2 hilabete hauetan, gure web horrian agertzen dira pixket oinarriak, idatzi behar du lagin bat, gehi proiektua ere pixkat azaldu, zertan den. Eta gero, handik hilabete pare batera edola, emanen da irabazlearen izena, eta izanen du urte terdi idazteko. Eta orden, 2028an baldin bada deialdia, 2027ko hilbeltzean aurkeztuko luke. Hau da, 2026ko Durangoko azokarako ja normalki egoten da salgai edo ja karrikan. Eta hoxe da, jende animatu nahi dugu, normalki 10 bat personek aurkezten dituzte laginak eta ongi da guretako. Eta ondoko hemendik 2 urtetarako hilbeltzan lehendabiziko konbidatu izanen da, beka honen, deialdi honen irabazlea edo. Eta gero, beka 2 zatitan ematen duzu, ez da? Bai, hoi da. Eta hori zergatik? Egiran ez dakit bekakola diren edo guretako gauza berri bada eta ez dugu sobera ezautzen mundu, hori ezautu du pixka bat, baina bai uste dut hola ordaintzen dela, ez? Irabazi duzula, izendatzen zaitzulaik irabazi bezala, orden ematen zaio irabazleari erdie,
eta gero jakitzen delaik eta liburua existitzen delaik bertzerdia, hoi da. Bai. Eta edo nork parte hartu dezake edo baztangoa izan bat? Bai, ez edo zeinek ez dago mugaik edo zeinek parte hartu jarranduan bezala, edo idazten dabilen norbait, edo idazteko gogoa du norbait, edo bai, edo zeinek. Eta aurtengo parte hartzea, zer moduz? Bueno, atzo intzen deialdia, beraz ondoko bilabetetan ikusiko du orai hasiko da jendea doik. Pentsatzen dut idazten dabilen jendeak badaki, urtero deialdi hau eginen dela, eta ordena aintzinetik seguraski zerbait prestatuko dute, edo ez, edo behar bada deialdia ikusi eta bilabete hauetan lagin bat egiteko kapaza den jendeare izanen da, seguraski idazle horiek. Eta normalean, ze gauzak ebaluatzen dira, beti berdinak dira, edo aldatzen doa zurte? Ez, egeran, hor guk izendatzen dugu gure ordez zera bat, epaimaikide bat, eta normalki da aintzineko beka irabazi zuen persona. Hori igual behar bada rebisatu behar dugu, batzutan igual zigorra izaten aldare, ez, beka baino. Eta orden aurtengo deialdi honen sormen lanean Josia Noiz egonen da epaimaikidea gure izenean, berak nahi baldin badu, ez dago behartua. Gero txalapartaren izenean ere, txalapartak jarriko du epaimaikide bat, eta udalaren izenean ere bertze bat. Eta orden hiruen artean baloratzen dute, batetik beltza izan behar da, biztan da. Eta, egeran, ez dakit, novela bat ikustea ja gaiak gaia ongi txertatzen den historian edo kontakizunean, horri buruzko detaliak egeran ez ditut ematen alzen ez nago epaimaian, baina, pensatze dut, novela baten forma izaten alden lagin bat baloratuko da. Eta gero batzutan badakit hori beraiek kontatzen dutelakoz, batzutan ez da erresa ere ez, lagin bat hortik ikustea liburu hon bat etorriko den edo ez, eta gainera seguraski bizpairoen artean dudak izanen dire, eta hor, momentu batean deskarterako baloratuko dituzte bertze gauza batzuk, baina egeran ez dago, ez gaian, ez idazteko moduan baloratzeko irizpideik. Eta ibiltza astera bueltatuta, zein da aurtengo gaia, ze programazio izango dugu? Guk gaia ez dugu jartzen egiarran, baina gero spota publikatzen dugu, bira produkzioak egiten digu spot bat, eta gainera propagandarako eta uzten diogu libre nahi duten egiteko eta beti aski bideo ederrak egiten dituzte. Eta orden, guk ez dugu gaia jartzen, baina beraiek beren spotarekin beti gai bat ematen digute. Eta horten bereek erabaki dute, baina ez da gure gaia, baina guk erabiltzen dugu gero, benetakoa baztangoa hilbeltza, jarri dute titula bezala. Eta orden, nahi bauzu hori izan daiteke, baina ez dugu gai bat, erabaki genuen hasieran gaia ez izatea ze horrek, hau da, novela beltzagian murrizten du, egitaragua egiterakoan murrizten du pixkat gauzak pentsatzeko, eta gainera gai bat eman ezkero, niken gehiago pentsatu beharko zen, eta erabaki genuen ez genuela inbertze pentsatu nahi. Eta egitaragoan berriz, nahi bauzu kontatuko izut, astelenean erran bezala Josia Noizen Amazurtza liburuari buruz arituko gara, Arizkunen. Gero asteazkenean anizen Idoia Santa Maria etorriko da Durre Marten Epaila eta Borreroa liburuari buruz, bere liburu horren personaje hartuko du Barlatz komisarioa eta horren gain emanen digu solasaldia. Gero hortziralean Euskal Herrian nahiko beltz den kontu bati buruzko dokumental bat emanen dugu, torturari buruzkoa, sakanan egin duten bat, eta orain hasiko dire edatzen, eta iduritu zitzaigun hilbeltza izaten aldela leku on bat abiatzeko edadura hori. Gero larun batean mainguru badugu, mainguru izaten da, aste osoko gai potente bat, gehien bat hor novela beltzei buruz sakontzen dugulako, hor bada ikasketa txiki bat izaten da, ez? Eta aurten erabaki dugu, jakinen duzuen bezala, aurten Arizkunen markatu, baztanen zazpi persona epaituko dituzte Arozteiko akanpada bat egiteagatik, eta orden kriminalak direla izendatu dituzte kriminalak, talde kriminal antolatuaren partaideak,
Eta orden iduritu zaigu kriminal hitza horrekin edo kriminal izendatze horrekin horrek ematen zuela jokoa, ez? Zergatik deitu dituzte hauek kriminalak eta gero novela beltzetan ere nortzuk izaten diren kriminalak eta nortzuk ez. Eta konbidatu dugu kazetari bat, Edurne Elizondo, eta gero abokatua eta literatur zalea eta novela beltza zalea den Mikel Elortzare bai, eta bien artean pixka bat literatura eta realitatea, fikzioa eta realitateen arteko lotura edo bereisketa kontatuko digute, kriminalak nolakoak diren, nola sortzen diren, kazetaritzan ere eta komunikabideetan kriminal bat nola garatzen alden, epaitegietan ere bai, hortxe gaio guztiek hartuz. Eta gainera, baztango kazetari batek gidatuko du, Isabel Jaurenak, eta iduritzen zaigu aski mai inguru potentea izanen dela. Gero bazkalduko dugu Erratzun, eta bazkalondoan bi liburu aurkezpen izanen ditugu. Bat Izaskun Graziaren Basokoa, memoria zain naiz, eta Iñaki Petxarromanen Lehendakariaren Alaba. Orden bi liburoien aurkezpena beltzak zer duten beltzetik eta aztertuko dugu edo aztertuko du aurkezleak, eta gero horren ondotik egiten dugu olako itzuli bat Erratzuko ostatuen barna poteoan eta olako joku bat egiten dugu. Enigmak izanen dira aurtengo argitu beharreko gauzak, eta gero biharamunean egiten dugu, pentsatu genuen asmentatik olako itzuli bat egitea baztanen gaudenez eta bide hauniz daudenez eta hango kontu beltz haunitz ere bai, olako nahasketa bat, ematen dugu itzulixka bat eta kontu beltz erdi fikzio erdi errealitateko kontu beltz bat kontatzen du gurekide batek, Aitziber Zapiainek, antzerkilariekin eta musikariekin. Eta gero asteak ituko da, Elizondon, olako emanaldi batekin, odola kantari, horre Unai Elorriaga eta Josu Aurrekoetxeak, horiek aldarrikatzen dute, iduritzen zaigula beti idatzi dela, poema guztiek beti izan direla maitasunari buruz edo heriotzari buruz, baina beraiek bildu dituzte odolarekin eta bertze heriotze batzuekin harremana duten kantak eta horiek kantatuko dituzte. Erdi errezitatu, erdi kantatu, ez dakigu ongi zein den emanaldia, baina horrekin akituko dugu astea. Orden badugu denetarik, badugu zinema, badugu musika, badugu hitzaldiak eta badugu denetarik pixka bat. Eta hauetan parte hartzeko izena eman behar da, librea da sarrera? Ez, libre da sarrera, bai. Bazkarirako izena eman behar dela, eta gainera, sartze gutxi gelditzen dire, egiten dugu Erratzuko elkarte batean eta dagoen tokia, eta orduen hortan izena eman behar dela, eta hortarako gure helbide elektronikoan mezu bat ematearekin aski da, hilbeltzabaztanen@gmail.com, eta gainerakoan ezagertzearekin aski da, denak ongi etorriak. Eta epaimahaia, adibidez, nola antolatzen duzu lekuaren aldetik eta... Nola barkatu, epaimahaia? Lekuaren aldetik nola antolatzen duzu, sarrera libre izan da? Normalki ez dugu arazoik izaten lekuarekin, Ez dugu arazoik izaten, ez da, literatura eta euskeraz eta novela beltza, murriztuz gaten da, nahiz eta, egirran adibidez mai ingurua betetzen da, desente, baina, momentuz ez da inor gelditu kanpoan inoiz, ez bada bazkarian bai gelditu izan dela jendea kanpoan. Baina, emanaldi horietan bada moduren bat jartzeko, lurrean bada ere. Eta normalean, ze publiko agertzen da? Denetai pixket bada publiko fidel bat, urtero etorri dena, eta horiei eskerrero horiek ere hilbeltzakideak dire guretako, eta errepikatzen dute, eta bada gaude hor pixka lagunen artean ere, eta gero urtero bada jende berri bat etortzen dena, baztango jendea zenbait ekitaldietara ere bai, baztandik kanpore haunitz, eta Euskal Herri osoko jendea erranen nuke etortzen dela. Literatur zalea gehienak, baino ez denak, ez da beharrezkoa ere literatur zalea izatea, zegierran hitzaldiak dire eta jendea gustora hartzen ditu. Eta adinaren aldetik, jende gaztea? Ez, jende gazteak ez du alako interesik, gaztea hoxe, ez, nik uste, baten bat bai, baina ez gehiago da, ez zar, heldu zar, ez dakit. Nik uste
adin tarte hortako jendea dela bai. Gehien bat. Gazteren bat edo igual bai despistatzen da eta etortzen da. Eta pena da, zehiran gauza arras interesantea daude, baina bai, bada, gazteren bat bai etortzen dela. Gehien bat, guk bastanen badugu irakurle talde bat, eta irakurle talde hortan elkartu gara gure irakurle taldea eta gaztetxeko, eta elkartu ditugu biak, eta orden irakurle asanblada ditzen dugu, eta orden asanblada hortako jendea, gaztetxeko jendea batzuk etortzen dire bai. Baina gehiengoan ikustutola nire adin bueltakoak garela. Eta, klaro, novela beltza izan da, ezakit adinaren aldetik minimo bat dagoen edo... Nola? Osa, adin minimo bat dagoen, novela beltza izan da, igual ez dagoelako egokitua oso gaztea. Aurrendako diozu bai, biztan da bai, aurrendako ez. Egie da, nerabendako eta badire novela, eta nik ustut errexen gantzatzen dira, ezin duzuna da novela klasikoiek arras bortitzak direnak, behar bada aurrei ez. Baina egia da, egiten dugun itzuli beltz hortan, badire kontu beltzak eta aurrak erne egoten dire, eta nik ustut kapazak direla beristeko zer den realitatea eta zer den fikzioa. Bertza goza da, novela beltzak aurrek ez dituzte irakurtzen, baina ez zaitu dute, hoi idazlek erran beharko dute, aber nola egokitzen alden. Gu saiatu izan gara institutuan ere bai, eta institutuan irakurtzen dituzte novela beltzak. Gainera, unitzetan gure programaziotik eta tiratzen dute irakaslek. Ez zaiti duritzen muga bat dela, aurrekin ja bertze kontu bada. Aurrekin ja kontatzea... Pero aurraren arabera ere... Baina, seguro moldatzen aldela, badela. Eriotza ere berriki hartio behar bada aurrekin ez ginen solasten eta ja badira liburuak eta bada unitzez gai horri buruz orten, bilatzea da, seguraski. Eta, ja bukatzeko, zer da espero duzuena aste honetaz? Baina etorri da, astelenean hasiko gara eta espero duguna importantena ongi pasatzea. Eta jendea hurbiltzea eta berriz ere urtero giro ederrean egon gara, gozatzen dugu guk ere bai. Ze ja, behin hasi dela, ardurak baditugu, baina ja dena lotu dago eta ja hartzen du bere bidea eta orden gozatu. Eta hoxe da espero duguna ongi pasatzea eta jendearekin gozatzea. Parentesi txiki bat izatea gure egunerokoan. Lurre, mila esker gurekin hitz egitea etortzeagatik, eta hemen nik gonbidapena luzatzen dugu, jendea animatzen dugu. Hoi da, etortzeko beldurri gabe, ongi pasatzen dugula. Ondo segi. Mila esker. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Oso ondo bukatu eguna, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lortezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.